Juan Martín Elespururen podcasta, Minpeko barik. Kaixo, egunon. Independentea.eusen irakurtzen dugu notizia bat, eta zela olaxe dino. Milaka herritar baztertzen dituzte Euskal Herriko hainbat herritan ezartzen ari diren trantsizio ekologikorako neurriek. Herritarrak mobilizatzen ari dira bazterketa modernoen kontra. Bueno, hau Jasone Iruzek idazten du artikulua, Lapurtarra da, Lapurdikoa, Hendaian bizi dana, eta kontatzen dozku, Ipar Euskal Herrian, martxotik aurrera, Lapurdiko kostan, hasi Hendaiatik eta Angeluraino, eta aurrerago Tarnoseraino, eta ezingo dela, adineko kotxeakin sartu, kotxe veteranoakin. Gero ikusiko dugu, ze urtetatik, ze urtetarakoak eta abar. Eta, Ipar Euskal Herrian movimentu bat hasi da horren kontra, ezta? Eta, mobilizatzen hasi dira, eta, esaten dau, jente askok, bere kotxea behar dabela, lanera joateko, zenideak bisitatzeko, ondartzara joateko, gauza askotarako. Eta, mendik aurrera, ezingo dabela joan, bere kotxeia urte batzuk dauzkan kotxeekin, eta, hori zein dela, inundik inora, onartu eta mobilizazioak proposatzen dituzte. Eta oin ikusiko dugu, alegindu naiz dokumentatzen, eta nola dan asunto hori, Eta hori ez da bakarrik Lapurdiko kostan. Europar Batasunan osoan ezarri nahi dabe, ezarri da leku batzuetan lege hori. Eta xehetasunetara sartuta, 2025ko martxoa, baude. 50.000 biztanletik gorako herrietan, hegoaldean, Lapurdiko kostan, Hendaiatik Angeluraino, ezingo dira ondorengo ibilgailua sartu. Gasolina, 2001 baino lehenago matrikulatuak. Gasoila, 2006 baino lehenago matrikulatuak. Hau da, etiketarik ez daukagunok, nipe halako kotxe badaukat, ezingo gara sartu. Eta zigorrak izango dira sartu ezkero. Gutxienez, 200 euro sartzen garan aldi bakoitzean, eta nonbaitzen irakurri dut 1.000 eurora arte heldu laikela. Ez hori bakarrik, Jaurlaritza planteatzen ari da, 25.000 gorako herrietan lege berdina ezartzea. Eta hau egunkarietan da gertu da. Basauri, Durango, Eibar, Errenteria, Galdao, Leioa, Portugalete, Santurtzi o Sestao podrían verse afectadas, dio informazioak. Eta informazioa da urte honetakoa, oin dela 15 honeko informazioa. Baina horrez da maitzen, batzuk esango da, nik B etiketa daukat, doktore pinita, eta niri horrek ez tozta afektatzen. Laster. 2028an B etiketa dunak zingo dute eremu horietan sartu. Hau da, gasolina 2006 baino lehenago matrikulatuak, eta gasoila 2014 baino lehenago matrikulatuak. Eta normatiba hau
indarrean jarraitzen badau, 2035 aurrera ezingo da matrikulatu gasolina edo gasoil motorreko autorik. Izan beharko dabe, elektrikoak edo ez dakit, hidrogenoa edo ez dakit zer, baina ezingo da konbustioko ibilgailurik matrikulatu ordutik aurrera. Eta 2050 aurrera, Europar Batasunean konbustiko autoak ezingo dira ibili. Horrek esan nahi du, bakarrik ibili ahal izango dira elektrikoak edo kidekoak, ez da? Bueno, hauxe da panorama, Eta zer egin justifikatzen dago? Ez da erreza justifikatzea. Ikusi, internetik etaretako zebat, tan solo 200 kruzerok, 1.000 milioi kotxe baino gehiago zertzen dutela, ez da? Auto baino gehiago. Eta ikusi, zenbat auto dago serian Europar Batasunean, 249 milioi, osea, kruzeroak zatixarisa zertzen dabe, eta kruzeroak, ikusten duzue, bakigu zer dinan kruzeroak, ez da. Urrengo zerabe ikusiko dugu, humore puska batekin hartu dako dugu, hau Frantziako webgunetatik etaratako bi txiste dira, ez? Batian hemen ikusten da, zentrebile, debekatuta ibilgailu kutsatzaileak, eta hemen hor bizikleta gainean kotxe bilita tramposoa deitzen dut. Eta beste hau berriz, hor ikusten da abioi bat edo jet pribatu bat edo euskalo zer dan, eta esaten dutza txirrikitxarrak adoian kotxe zarrian doianari. Aizu, auto elektrikoa erosi beharra dago, planeta salbatu nahi badugu. Bueno, hemen hau interneten dupotakoa da, ikusteko, zerk kutsatzen duen, ez da? Eta zenbat, ez? Eta bakarrik zerak, barkuak ikusita, itxasontziak ikusita, lehen ikusi dugu kruzeroak, ez da? Bueno, kruzeroak dira proporzioan gixen zertzen dut da benak, baina hainbeste kruzero bezdago, eta hemen dago totala eta hemen proportzioa, ez da? Geixen zertzen da bena dira kontenedoren zerak, portakontenedore zepentzen da benak, ikaragarri. Gero datoz, graneleroak, petroleroak, eta bar. Orduan, hau guzti hau ikusitza, esaten duzu, baina ze zentzu dauka hirietan edo herria handitxan ez zartuta zenbat aurreratzen da kutsadura aldetik. Ez ebez? Esan egot? Nik nire kotxeak ezin dut Donostiara joan, baina zera bai, ez? Bidaniara bai. Eta justifikazio bakarra edukiko lauke hiri batera, Donostiara edo Bilbora edo ezartu izanak, han kutsadura handia balego, ezin balitza arnaza ikartu, baina nik uste dut Donostian egon garen daenok badakigoan ez dagoela inolako arazorik, eta Bilbon bez, da Gasteizen bez, eta Ibarren bez, ez da. Balitze problema
zirkulazioa ondisa dagoelako eta irixak zertu egiten dielako, kolapsatu egiten dielako, bueno, beste leku batzutan egin izan dira, egun paretan matrikula parea daukatenak eta inparetan ez daukatenak edo olakoak, baina ez, hau azken batean da, pobreenak izurratzeko modu bat. Ze, karo, kotxe dirua daukanak eta beruziko da, kotxe berri bat, edo elektrikoa, edo mixtoa, edo hibridoa, edo dana dela. Eta ezin dabenak erosi, zera poliki-poliki, ezingo da inora joan. Eta kotxea txatarra mota beharko dago, pero ez dakit zer egin beharko dugun, ez? Eta azken batean da, bueno, zer bat, ekologiaren eta kutsaduraren eta ez dakit zeren izenean eta jenderik, bueno, langileak eta pobreak kontrolatzeko, izurratzeko modu bat. Eta aurre espaldin badu egiten, honi espaldin badu aurre egiten, inposatuko da, ze jentia lo dago, jentia anestesiatuta bezala, ez du reakzionatzen olakoen aurrean. Gaur bertan entzuten gehiagoan, armagintzari Europak dedikatu behar diola, ez dakit zenbat gehiago, hiruko iztuin behar dela, eta eta, bueno, eta hori, badakigu zeren mende joango dan, zeren kontura ez da, osasungintza, kultura, heziketa, hezkuntza, bueno, holako gauzen kontura, eta joango gara gero eta pobreago, gero eta ez gauzago, eta gero eta manipulatuago. Holaxe kontua, Bueno, baina ez dezagun irribarria galdu. Besterik ez. Gero arte.